Arri eta Aizpek Donostiatik Bilbora joan behar izan dute. Ordubeteko aldiarekin joan dira, izan ere ibiltzeko urritasuna duten pertsonentzat toki bakar bat dago ibilgailu bakoitzean, gurpildun aulkiak lurrera lotuko duen sistema eta segurtasun neurri egokiekin. Horregatik beharrezkoa da erreserba egitea. Eskatzen dugu 24 orduko baino lehen deitzeko eta erreserba egiteko pagina web bidez edo telefonoan bidez. Autobusak duen igogailuak errezten dio Lurdesi bidaia aurrena egingo duen Aizpari barruan sartzea. Mentxuk ordea zain egon beharko du hurrengo zerbitzura arte. Bidaia laburrak egiten dituzten autobusetan errezagoa da rampa bidez sarbai daitezke eta gutxienez bi lagunentzako tokia egon ohi da. Maria Antonia Portularrume hori on bizi da. Egunero hartzen du trena lanera Donostiara joateko. Handenera iristeko lehenik igogailu bat hartu beharra du, pasarela bat igaro eta gero beste igogailu bat. Kexu da, nahi baino gehiagotan, utxe egiten duelako trenean sartzeko arranpak, edota handenera pasatzeko atea behar bezala zabaltzen etzaiolako. Askotan arazoak izaten ditut, makinak izurretuta daudelako, edo biletea ez dagoelako ondo, eta horregatik, askotan mandoa deitu behar izaten dut. Kexu da, geltokian bertan Euskotrenek ez duelako langilerik laguntzeko. Oraingoan tren zaharretakoa hartu beharko du, baina arazorik gabe sartzen da anden berrien altuera trenei egokituta dagoelako. Barruan, urrituentzako tokian ordea, bizikleta bat dago. Euskotren unitate berriak jartzen arita pixkanaka, urrituentzat erraztasun handiak dituztenak, esaterako sartu irtena egiteko arranpa dutenak, kanpotik zein barrutik botoi bat txakatuta ateratzen dena. Tiene un alojamiento con unas prestaciones determinadas. Barruan tokia proposa, aulkiak bira egiteko adinakoa, segurtasun uhala duena eta lepoa eta buruarentzat babesa duena. A las vértebras en caso de impacto. Maria Antoniak gero tren berrietako bat hartzen du. Arranpa ordea etzaio zabaldu baina sartzea lortzen du. Urrituentzat lehentasunezko tokian bi bizikleta ageri dira. Ibili ezin dutenek garraiobidetan aurkitzen dituzten arazoak dira.